kezkatuta nago. Nik ere, zer egiten dugu? Guazen erromara. Zeide ona. Bueno, ja gaude hegazkinean. Iritsi gera, Jon! Jo, noiz gertatuko da zerbait borroka egiteko. Ba, ez zara espertuta nago. Manol, kontu zoratzean! Irakasiko dizugu. Gezurra! Orain ez da momentua hitz egiteko! Bazen borrokatzea! Orain ez gaude aztertuta! Irabazi dugu! Bai!